Kaixo guztioi, elkarrengandik ikasi solasaldi honetan, aniztasunaren kudeaketaren inguruan hitz egingo dugu. Deno dakizu egun dakizuen bezala, gaur egun aniztasunaren kudeaketa gero eta garrantzia handia hartzen ari da enpresetan. Genero berdintasun planetatik haratago, bai aniztasun, ekitate eta gizarteratze planak areagotu egin dira enpresetan. Gizarte anitz batean bizi gara eta enpresaren emuan erronka bilakatu da kultura, hizkuntza edo gaitasun desberdina dituzten lantaldeak kudeatzea. Hori guztia hitz egiteko, gaurkoan elkartu gara hemen Iñaki Leterekin, ABB Niesen fabrikako zuzendariarekin, eta Javier Arrieta, lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbideko irakasle titularra dena Deustuko Unibertsitatean. Bueno, lehenik eta behin, galdetu nahi nizuen biei, eta pixka bat kokatze aldera, ea zuen ustez zer den aniztasuna. Javier, hasiko zara zu. Bueno, aniztasuna nik lotuko nuke bentzat duintasunarekin. Pertsona orok jaiotzeagatik bakarrik berez daukagun aniztasunarekin. Azken baten, pertsona bakoitzak gara bakarrak eta errepika ezinak. Baina duintasun horrek batzen gaitu eta berdintzen gaitu. Eta beraz, horrek dakar, berdintasun horren aurkako tratu guztiak saihestu behar izatea eta pairatzen du ezin denean saihestu eta baten batek pairatzen duenean tratu bereizkeria hori, pertsona hori babestu eta bereizkeria hori gauzatu duenari kasuan kasuko korrektiboa edo zehapena edo ala bada zigorra ezartzea, ez. Beraz, duintasunari lotuko nioke ez duki. Bai, bueno, Javierrek esan duena pixkat komplementatze aldea, esango nuke definizio gisa, aniztasuna pertsonen arteko desberdintasunak onartzea ere izango litzatekeela, eta ez onartzea bakarrik, baizik eta gaur egun, eta enpresa mundu eta munduari buruz hitz eginda, onartzeaz gain, baloratzea eta bultzatzea aniztasun hori. Gaur egun ikusten ari gara, aniztasunak ematen digula, lantaldeak hobeak izatea adibidez, eta orduan onartzean bakarrik ez dugu gelditu behar, baizik eta norabide honetan bultzatu beharra dagoela argi eta garbi. Bakoitza zuen esparrutik, noiz esango zenuketa zinatela lantzen aniztasuna, eta nolakoa da gaur egun gogoera zuen bakoitza zuen lan arloan? Bueno, begira, gu Niesen lantegia dago multinazional baten barruan, ABB-ren barruan, eta ABB-ek dauka oso edapen globala mundu mailan. Oso geografikoki oso zabalduta dago. Orduan, ABB-en beti izan da batetik normala eta bestetik gainera oso positiboa aniztasunaren kudeaketa. Azkenean, errealitate kultural ezberdin asko daude, ez hizkuntza bakarrik, etniak, pentsatzeko moduak, eta orduan, hori beti baloratu izan da oso positiboki. Hortaz, aparte esango nuke, egia dela azkeneko zerbait esatearen laupabost urteetan gertatu den zerbait izan da aniztasunaren inguruko planak egin diala definitu, politika batzu sortu dira, gobernantza batzu sortu dira, eta nik azpimarratuko nuke hor lau bat ardatz ikusten diana, zuk zer horrek aipatu dezun genero aniztasuna, hori pixka bat garatuagoa dagoela dagoeneko zorionez, baina era berean guk ikusten ditugu ere beste ardatz batzuk diala adinaren aniztasuna batetikan, desgaitasunena beste bat, gaitasun aniztasuna, eta beste multzo batean sartu genezake kultur, hizkuntza, sexu orientazio eta abar kudeatzeko aniztasun blokea esan bezala. Bueno, nire kasuan, lehenengo eta aniztasuna pentsatzen dut etxean landu izan zutela gurasoek, batez ere balio sozial eta kristau batzuetan ez egintuztelako, eta baita ere batez ere adibide bezala imigrazioarekiko nola baiteko jarrera positiboa, kontuan hartuta, etxean bertan, bai amaren aldetikan aitita eta bere anaia Ameriketara joan izan ziren hartzain bezala, eta aitaren gatiko aitxona eta mona eta
Osaba eta izeko, ba, errefuxiatuak izan ziren gerra zibilan, da, bueno, aitak ez zituen ezagutu urte batzuk izan arte, ez? Orduan, hortik abiatuta, ba, beti izan du etxan sustraituta, eta gero profesionalki, ba, bueno, zuzenbideko ikasketak egin dituenean, ba, zuzenbideko ikasle batek, ba, ez du hartu behar ditu, oinarrizko ba, balio horiek, eta gero, ba, ja, espezializatu nintzenean, lan zuzenbidean eta kooperatiba zuzenbidean, eta modu profesionalean, bai irakaskuntzan, bai ikerketan, bai txosten juridikoak egiten, ba, behin da berriro landu izan dugun gai bat da. Eta gaur egun ere, gure ikerketetan, aitortuak direnak, bai estatu mailan, da baita nazioarte mailan ere, ikerlerroetariko bat da hori ze, kohesio soziala. Eta kohesio sozial horretan, funtzezkoa da, ezinbestekoa da, ba, aniztasun hori, lehen esan dudan hori, duintasunetik abiatuta, eta baita ere jakitea pertsona bakoitzak eta guk metafora bat erabiltzen dugu, ez? Ez da guk sortutakoa, baina historian zehar asko errepikatu dena da. Pertsona bakoitzak talentu batzu ditu. Talentuak gutxiago edo gehiago, baina denok daukagu talentu bat, denok daukagu zer ekarri. Kontua da bakoitzari berea aitortzea. Ez duguna egin behar da pertsona horrek talentu bakarra badauka ere hori eskutatzea. Azken batean hori eskutatzen baldin bada, ez delako existitzen da pertsonaren duintasun hori kaltetzen delako, desagertzen delako, galtzen delako. Beraz, aleginak egin behar dira enpresa munduan ere, bakoitzak duen talentua, ekarpen hori egiteko. Eta holan, ba, bueno, gero kooperatiben ikerketen eta inguruetan, eta ikuspuntu praktikotik landu izan ditugunean, bain bat gora bera, ba, kontuanatuta bebai, ba, kooperatibetan printzipio eta balio batzu daudela, eta ez direla bakarrik paperean jasotakoak, espera, ezpada, egunerokotasunean ere islatu eta aplikatu behar dira, hor ere ba, egin ditugu ekarpenak eta egiten ditugu. Hain hori esan dezuna oso interesgarri iruditzen zait, pertsona guztieta euskatela bere talentuak behintzat bat, zeo zer, ekarpen bat egiteko. Eta hori da, hain justu, ustet erakundeetan eta enpresetan lortu behar duguna, pertsonak aske sentitzea diren bezalakoak izateko. Ze aske sentitzen zarenean, ba, zure onena ematen duzu, eta hori da lantalde on bat sortzeko modua. Aipatzen duzu aske izatea, hor beste galdera bat, pixka bat zen, zerk bultzatzen edo motibatzen duen enpresa bat, ez aniztasun plan bat, edo aniztasunak udeatzea nolabait, hor legedi badago, eta gero legedia aipatuko dugu, eta legediak nola ez bultzatzen du, baina legedia zaratago zerk bultzatzen du. Zuen kasuan, hori kudeatzea, aniztasunaren kudeak eta hori, bai genero aldetik, bai gaitasunen aldetik, bai hizkuntza, kultura aldetik. Bai, esaten zenuen bezala, alde batetik legea dago, ni poste naiz legeaz harago dijoan enpresa batean lan egitea, ze azkenean hitzez eta ekintzez demostratzen ari da, ba, gauza gehiago egiten saiatzen ari garela. Batzutan bidea ez da erresa, baina bueno, pixkanaka aurrera goaz. Hor komentatzen zenuna, enpresetan onurak argiak ikusten dira. Batetik handago gizartearen aldaketa. Gizarte asko ari da aldatzen, eta gero askotan komentatzen dugun talentoaren bilaketa hori, ez dago lain erresa, eta ezinbestean enpresek ere prestatu behar dute erakargarriak izaten, eta erakargarritasun hori ere aniztasun planetatik etorri daiteke, eta argi ikusten dugu etortzen dela. Jendeak ikusi behar du enpresa hori erakargarria dela, lehen nioen bezala, zaren bezalakoa espresatzeko eta izateko askatasuna eduki dezazula lantalde horretan, eta horrek denak azkenean ezinbestean lortzen duena da lantaldea lehiakorragoa izatea, ezkeran, ikuspuntu ezberdinak, pentsatzeko modu ezberdinak elkarlanean jartzen dituzunean, emaitza hobeak lortzen dira, erabaki hobeak ateratzen dira aurrera, eta gainera motivazioak ere argitagarbi gora egiten du askatasun sentimendu horrengatikan, eta kreatibitatea, ezkenean, esan, eta ikerketak hor daude, badaude ikerketa ugari inguru horretan, eta uste dut, ba, enpresek batetikan beharra sentitzen dute, plan horiek aurrera eramateko eta atraktiboak izateko, erakargarriak izateko, eta bestetikan emaitzako beharria zalantzari gabe. Bai, horretatik, bueno, azken baten enpresari komeni zaio giro ona egotea, ez da? Eta gero hortik haratago ere, ba, kontuan hartu behar da, enpresak ez daudela isolatuta. Kokatzen dira gizarte jakin batean, eta gizarte horretan
askotarikoak diren egoerak daude, egoera pertsonalak esan nahi dut, ez? Pertsona zaurgarri asko daude, adinagatik, desgaitasunagatik, sexu identitateagatik, sexu joeragatik, migratzaile direlako, askotariko kasuak daude. Orduan, gizarteari enpresak egiten dion ekarpena ere garrantzitsua da. Gizarteak ere hola eskertu dakiokeelako. Beste batzutan agian ez, baina inplikazio hori gaurreneko gizartetan gero eta garrantzitsuagoa da, eta ustot herritarrok ere gero eta gehiago estimatzen dugula gertukotasun hori. Mm-hmm. Legea aipatu eta aurretik, eta pixka bat ere bai hortara jo nahi nuen, legediak gaur egun zer esaten duen, hor, agian galdera hori gehiago da zuretzat, Javier? Bueno, legediak badoa zehazten, ez? Zuzenbidearen printzipioan oinarrietan dago. Berdintasuna, bereizkeriarik eza, konstituzio garaikideetatik hasita, nazioarteko tratatuetan, hoie guztiak garatzen dituzten legeetan, baina azken aldian badaude lege batzuk beregi erreparatzen diotenak gai honi. Abia puntua izango litzateke, hor daukagun errege dekretu bat, 2020 urtekoa, emakumen eta gizonen arteko berdintasun planak ezartzen dituena. Eta horrek bazauzkan muga batzuk, printzipioz bakarrik aplikagarri zelako enpresa pribatuetan, baina inorentzako langileak zituzten entzat, hau da, soldatapeko langileak izaten ziren entzat, baina gero, adibidez, orain Euskadiko enplegu legeak sartu du, kooperatibetan ere nahi eta nahi ez egin behar dela, ez? Eta gero, funtzio publikoak baditu bere, enplegatu publikoentzako eta ere baditu. Gero, iaz eman zen lege bat, adibidez, pertsona transentzako, beren beregi, esatzen duena, olako berdintasun planetan ere, horiek ere aintzakotzatatu behar diela. Eta gero, badira, adibidez, 15/2002 legea, oso-osokoa dena tratu berdintasunari buruzkoa eta bereizkeri erikesari buruzkoak, horrek ere neurri batzuk ezarri ditu, ez? Esate baterako, gaur egun, 50 langiletik gorako enpresa guztiak, egin behar dutena da, esan, euren neurrien artean eta zer aplikatzen duten, paperean dagoen berdintasun hori benetan gauzatzen dela egiaztatu ahal izateko. Oraindik ez da garatu, baina garatzen denean lege hori eta erreglamendua dago, egiten denean, esaten duena, 50 langiletik gorako enpresek, erregistro berezi batzuk jaso behar dituztela, pertsona guztien ordainsariak justuak direla, hau da, berdintasuna oinarritu daudela, esateko, orain hori bete beharra da emakume eta gizonen artean, baina haratago goaz, pertsona zaurgarri hori guztiak aintzakotzat hartu behar dira. Beraz, legeriak, labur zuran esan da, badoa, apurka-apurka, arian-arian, badoa hori bideratzen ikus errezagoa egiten, alegia. Imaginatzen duzuek ere bai Iñaki egunerokotasunean legedi hori ez dut uste agian Javierrek bezain ondo xeatuta zagutuko duzuenik, baina bai hori kontuan hartuko duzuela. Bai, Javierrek bezain ongi noski ez ez, baina bai berez gainera guk ABB-en daukagun berdintasun edo anistasun planak baditu alako oinarri batzuk, ezta? Eta labur bilduko ditut, ustez merezi duela. Baldetik handago gobernantza. Dena, gobernantza politikak eta prozedurak. Bestetik handago lirateke lankidetzak, beste entitate batzuekin inguru marionetan egiten dian lankidetzak, eta hirugarren oinarri bat izango litzake, ziur aski garrantzitsuena, lidergoa eta kultura inklusiboa. Lehenbizikoan, gobernantzaren kontuan, badia gauza batzuk, anistasun plan bat martxan jartzerakoan oso importantea direnak, adibidez, gu badaukagu, kasu honetan estatu mailan, adibide gisa jarriko dut, daukagu berdintasun batzorde bat, zuzendaritza batzordeari oso-oso txertatuta, eta ideia bat egin dezazuen, zuzendaritza batzordea hilabetero biltzen da, eta hilabetero agendako bi puntu anistasunarekin zerikusia daukate. Bata genero anistasunarekin, eta besteak,
ja hilabete batzu badaramatza hontan lanean, desgaitasunaren aritik nola tira dezakegun eta zer gehiago egin dezakegun, eta horrek dauka harremana bigarren atal honekin komentatzen duena, lankidetzarekin, ba, ari garelako, ba, pixkanaka lankidetzak sustatzen elkarte ezberdinekin, ba, pixkat ikusteko nola lortu dezakegun batetik, esan dezagun, desgaitasunak dituzten pertsonen kolektiboekin lankidetzak egin, pertsona kontratatu lantalde horietatikan, era berean ikusi legea baino gehiago zer, legea zarago zer gehiago egin dezakegun, hori batetikan izango litzake, eta bestetikan, baita ere, enpresaren barruan badia lantaldeak antolatu direnak, bolondreski izango nuke gainea, emakumen garapen profesionaleri begira ba, ikusgarritasuna ematen enpresan barruan, eta baita ere desgaitasunak egunerokotasunean langileei eragiten dizkieten ba, beraien errealitatea esplikatzea beste guztie. Ba, pixkat, sensibilizazio kanpaina gisa, eta nire uste ba, oso fruitu positiboak ematen ari dela. Eta amaitzeko, hirugarren oinarri horretan, kultura inklusiboa eta lidergoarenean, ba, adibidez, mundu mailan milaka pertsona trebatuak izan gara, ba, adibidez, esan dezagun, aurre iritzi edo aurre juzkuak denok ditugula, ba, horiek nola kudeatu jakiteko anistasunaren inguruan, gero LGTBQ+-eko kolektiboaren ikusgarritasunaren mateko, beste bien ere leheno komentatzen nuena, jendea aske sentidadin lantaldean, eta horrelako aktibitatea ba, pixka bat, baina uste nik azpimarratuko nute oso importante dela, liderrak direnak ere trebatu egin behar direla bidea egin nahi baldin bada. Aipatu duzue generoa, gaitasuna o desgaitasuna eta hizkuntza. Gu, adibidez, gure hizkuntza txikiakagu, euskara dakagu. Nola kudeatzen da, adibidez, zuen bezalako multinazional handi batean, horre hizkuntza pila bat egingo dira, hizkuntza hegemonikoak ditugu inguruan, bai ingelesa, bai frantsesa inguruan. Nola kudeatzen da, ze garrantzi du kudeaketa guzti horretan gure hizkuntzak? Bai, ba, oso galdera interesgarria da, eta gainera anistasunarekin ze ongi txertatuta dagoen ikus dezakegu. Duela dagoeneko 25 bat urte izango dira Niesen fabrikan lan talde bat sortu zela, langileek euskara plan bat sustatu zuten, ba, gehien bat ba, euskararen errealitatea enpresa barruan etzela enpresatik kanpoan zegoenaren berdina, eta behintzat ba, lan munduko normaltasun horren bila. Lan talde horrek oso emaitza onak eman ditula esango nukenik, azkenean beti dago asko egiteko, baina errealitatea asko aldatu da azkeneko 25 urteetan, gero eta normalagoa da euskararen presentzia beste hizkuntzeekin bezala normaltasun osoz langiroan topatzea, ez kafe makinan bakarrik, lanbileretan, eguneroko lan kontuetan eta bar, eta gero denborarekin konturatu gara multinazionalaren kultura korporatibo horrek gauza bera transmititzen digula eta oso ondo txertatzen da bata bestearekin. Alde hortatik guztizko harreman ikusten. Zuzenbidearen munduan, gaztelania nagusi den munduan, nola kudeatzen da euskera edo beste hizkuntza? Negotain ikusi behar dugu legeriak zer esaten duen ez. Eta bia puntua da, hizkuntzagatiko bereizkeria debekatuta dagoela. Hau da, bereizkeria arrazoi bat, beren beregi, esan bidez, aitortua dagoena. Gure kasuan, bi hizkuntza ofizial ditu Euskal Autonomia Erkidegoan, esate baterako, haratagoian gabe, gaztelania eta euskara, eta euskara da hizkuntza gutxitu bat. Orduan hor, ba, enpresa pribatuek, ze bereizi behar ditugu enpresa pribatuak eta publikoak, mundu desberdin bidira, oraintxe labur azalduko duan bezala, ez? Enpresa pribatuetan, enpresa buruek bultzatu, sustatu beharko lukete, Iñakik esan duen bezala, euskera, hizkuntza ofiziala eta gutxitua denean albidetzea. Batez ere, jendaurrean lan egiten dutenean. Eta hor zer aurkitzen dugu? Aurkitzen dugu, oraintzu berritu eta lege berria daukagu, kontsumitzaile eta erabiltzaileen esparruan, eta bai, esaten da, aitortu egiten da, kontsumitzaileok, bezereok, badaukagula eskubidea euskara saritzeko, baina zioen azalpenetan errealitatea zein den azaltzen da. Esaten da,
enpresek ez daukatela bete beharrik, salbu eta esleipen publikoetan eta esatzen zeginean, baina oroar ez daukatela bete beharrik langilek euskaraz aritzeko bezoroen aurrean, ez? Eta helburua izan behar dela, apurka-apurka, sustatzen neurri horiek esartzea, ez? Da sustatzen neurri horien nondik etor daitezke? Ba, etor daitezke negoziazio kolektibotik. Hitzarmen kolektibo edo enpresa itunetatik. Eta adibideak ditu edozen bat, ez? Jakik euren enpresakoaz gain, ba, esateatero Bizkaian, oraintzu onartu den sidero metalurgiako hitzarmen kolektiboan, ba, ikastaroak ordaintzen zaizkie, langileei, baimenaldi ordainduak aitortzen zaizkie baita ere, euskara ikasi ahal izateko. Gipuzkoan beste adibide bat, asko daude, baina gertukoenak denboran, ba, titulartasun publikoko kiroldegietan, eta Araban, ba, elikadurako merkataritzako hitzarmen kolektiboa. Administrazio publikoetara baldin bagoaz, hor daukagu, edo enpresa publikoetara nahi baldin baduzu hor daukagu, beste muga batzuk. Printzipioz, auzitegiek aitortu dute, eskaintza, lanpostua eskaintzak egiten direnean, euskara balioestea zilegi dela, ez dela bereizkeria. Are gehiago, aitortu du, lanpostu batzuk euskaraz izan daitezkeela. Kontua da, meritu bizela beti sartu daiteke. Meritu hori gainera, euskal legeriaren arabera eta konstituzio auzitegiak aitortua dauka, meritu hori aparte baloratu behar da. Ez da, zazkinazki batean sartzen, aparte baloratu behar da. Eta horrez gain, batzutan, zuk modu proportzionaldean, egokian, eta behar bestekoan justifikatzen baldin baduzu, jendaurrean aritzeko euskara behar dela, exigitu alde dezakezu baita ere. Kontua da jendaurrean aritzeko. Horrek dira mugak eta hor azkarrak izan behar dugu administrazio publikoetatik euskara bermatzeko. Eta gero badago beste gauza bat euskara sustatzeko, lehen aipatu dut, ez? Egiten direnean esleipenak eta enpresa pribatuak aurkezten direnean, hor baditugu esperientzia positibo batzuk. Buru da datorkit, konparazio baterako, 2018an Bizkaiko Foru Aldundiak eman zuen zirkular bat. Exigitzen zuena, enpresek langile kopuru jakin bat euskaldunak izatea, beti ere jendaurrean aritu behar direnean. Ez dauka zentzurik, esango dizutu bereizkeria dela, azken batean enpegu publiko batean sartu ahal izateko, hor dago bereizkeria, esaten da, berdintasun printzipioa. Hori zergatik da, arrazoi jakin batengatik. Konstituzioak derrigortzen gaituelako gaztelania jakitera, baina Gernikako estatutuak bere 6. artikuluan bakarrik aitortzen dizu jakiteko eskubidea eta erabiltzekoa, baina ez bete beharra. Beraz, hortik abiatuta, ba, jakin behar dugu hori maneiatzen. Ja, begira, pixka bat etorkizunera begira, ba, kudeaketak, anistasunen kudeaketak ditunen erronkei begira. Azkenean kudeaketa hau egiten da eredu inklusibo eta zuzen eta bidezkoago bat sortzeko bai enpresa, bai erakunde desberdinetan. Nola ikusten dituzue gaur egun euskal entitateak, euskal erakundeak? Ja ez bakarrik zuen kasuan, zure kasuan Iñaki, zure enpresaren kasuan, bai, edo lan zuzen bidea arloan, baizik eta orokorrean. Nola ikusten dituzue euskal entitateak? Prest daude kudeak eta horren urrengo erronkei aurre egiteko? Bueno, ba, nik ez dakit prest gauden edo dauden, baina prest egon beharko dugu, ze errealitate uste dut lehen aipatu dudan bezala asko ari dela aldatzen, eta entitateak, enpresak, antolakuntza moduak, erakargarek egin nahi baldin baditugu, anistasun planak behar beharrezkoak izango dira, ze azkenean askotariko pertsonak erakarri behar dira lantalde ezberdinetara, eta erakargarri egiteko zalantzarik gabe planak kudeatu behar dira, eta lehenbizi planak sortu behar dira. Eta bai, anistasun planen iruditzen zait, laizter izango dela, enpresa baten gobernantzako oinarrizko zerbait. Errealitatea, pentsatu da, aztertu behar dela. Ez gaur egun zein den egoera eta gure enpresa gehienak, dira enpresa txikiak eta ertainak. 140-etik gora. Eta eskuzabala izan da. Eta gainera txikiak dira asko, hau da, 25 langiletik beherakoak. Eta horrek gaur egun dauzkate traba burokratiko asko, lehiakorrak izateko arazo asko, zergak,
baldintzak, energiak, garestiak dira, dana da garestia. Da gero, mundu global honetan lehiatu behar dugu ezer respetatzen ez dituzten beste estatukide enpresa batzuekin. Eta karo, orain ikusten ari gara zer nolako arazoak mundu mailan sortzen ari dira, bai Nazio Batuen esparruan eta gertuagoa dugun Europar Batasunaren esparruan, lortzeko testu batzuk, arau batzuk, non behartzen dituzten enpresek, olako baldintza prekarioetan eta ez demokratikoetan diharduten estatuetan, hemengo baldintzak exigitzeko. Eta ez dira adostasunetara heltzen. Eta gero, horrek desabantaila sortzen ditu. Horrek zer dakar? Hor dakar batetik gurean, txiki-txikitatik kultura, hezkuntza, bultzatzea, errespetua. Desberdintasuna dituztenak aitortzen. Ideologikoki, hizkuntzatik, desgaitasunetik, sexutik. Kultura horretatik abiatuta behar dana da elkarlana. Elkarlan publiko eta pribatua. Kolaborazio edo elkarlana. Eta horretan askotan, diru publikoa sartu behar da, enpresa pribatuetan. Nola? Esate baterako, ekonomia soziala dago hor, baina baita kapitaleko enpresak ere. Eta fiskalitatearekin joglaztuz, kooperatibetan partaidetza izan da, erakunde publikoak, jarri dezaketenen arte, kooperatibak independentiak izan behar direlako, eta horrek albidetzen duena, zaurgarriak diren pertsona horiek sartu alizatea, ez? Desgaitasunaren kasuan esate baterako, arazoa daude legeak esaten duena betetzeko. Enpresa pribatuek 100% plantillan desgaitasuna duten pertsonentzat gorde behar dute. Eta salbuespena daude, ezin baduzu, gutxienez, plegu zentro bereziekin, egin behar duzu kontratuak, eta abar, ez? Eta gero gaur egun, gainera, Espainiak badauka bete behar bat, desgaitasuna duten pertsonen kasuan esate baterako, enplegu egonkorrean laneratzeko. Eta gainera, langile batek desgaitasun badaukanean, orain epai barria datoz Europar Batasunetik, esaten dutenak, egokitzapenak egin behar direla kaleratu aurretik. Eta egokitzapenak ezin badiragin orduan txebakarrek kaleratu. Horre guzti horrek, kostuak ditu, da enpresak lehiakorrak behar dute izan. Bai, pertsonak erdigunean jarri behar ditugu, bestela ez dauka zentzuri, ezerk, baina pertsonak erdigunean sartzeko, denen artean egin behar da. Eta hori da, publiko-pribatuaren arteko kolaborazio bat, eta inor satanizatu gabe. Argi dago ez dela bat ere gai erraza, eta esan dezu bezala, ez da berdina enpresa handi bat, enpresa ertain bat, enpresa txikiak, enpresa txekea dira azpiti jota uneko laro eta marra esan dezu bezala. Alarenik, jakitun izan da, zailtasun guztioetaz jakitun izan da, esango nuke ere oso importante da lehenbizi kontzientziazioa, eta baliabide ezarago estrategia bat pentsatzea. Esatea, benetan nik nahi dudana da taldean, eta askotariko pertsonak eduki lan taldean, ez dut antolakuntza monolitiko ba nahi denak berdin pentsatzen dutena, zer bain dikan hortik gatoz, garei batean prototipikoa zen eukitzea jende mota bat, zirudien emaitzako beak izango zirela, gero konturatu gara hori ez dela horrela, eta justu alderantzizkoa dela orduan. Norabide aldaketa hori ere importantea da, eta horrek ez du hainbeste zerikusirik baliabideekin. Ezik eta estrategia aldaketarekin, eta esatea, ni saiatuko naiz norabide honetan gauzak egiten. Gero erritmoak direnak izango dira zuk ondo zenion bezala, baina uste, txip aldaketa hori ere importantea da. Bai, hor, zuk aipatu zu gauza oso garrantzitsu bat ez, planteak heterogeneoak izan behar dutela. Eta justu, Espainia mailan badaukagu bosgarren enplegu eta negoziazio esparruko akordio bat, hildo nagusiak ezartzen dituenak beheko esparruetan negoziazioak eta egiteko, nahiko nukenik Euskal Autonomia Erkidegoan izatealako esparru akordio bat, non sindikatu guztiek, patronal guztiak eta Jaurlaritza eskutik joango liatekenak, azken 24 urteetan ez duten egin eta leporatu behar zaiena, protagonismoak alde batera utzi eta elkarlanean aritzeko premia hori, biluzik eta herritarren zerbitzura jartzeko den denak, eta akordio horrek, Espainiako enplegu eta negoziazio kolektiboko goi mailakoak, esaten du, aleginak egin behar direla plantillak eta heterogeneoak izateko. Eta oso mezu garbia, benetan aintzakotzat hartu beharko genukeena. Hainbat zailtasun eta erronka aipatu dituzue, eta baliabideak hitza aipatu duzuzuk, Iñaki. Baliabide gehiago behar dira, legedia dugu, planak daude,
aipatu duzuk ere bai estrategia aldaketa dela agian baliabidea baino gehiago behar dena, baina baliabide nahikoak baditugu, gainera lehen komentatu dugu ere bai, enpresa txikiak ditugun herrialde bat gerala, askotan enpresa handiekin konpetitzen dugu, ez dakit hor fiskalitatera aipatu duzuk, Javier, ez dakit hor behar diren beste tresna gehiago, kudaketa hobeto egiteko. Tresnarik onena da negoziazio kolektiboa, eta benetan hori praktikan jartzea, ez? Kontzientziazio batetik, nire ustez behintzat, esan duenatik, keriak utzi eta tasunetan oinarria jartzea, ez? Bakoitza bereari uzten baldin badio bakarrik, ez daukagu zeinik. Herri txikia gara eta hemen sokatiran ez gara aritu behar. Hemen aritu behar gara traineru estropada baten, batzuk ababorretik, beste batzuk estriborretik, beste batzuk probelanak egiten, beste batzuk patroilanak egiten, bakoitzak bere interesekin, baina jakinda baditugula mankomunan ditugun gauzak, eta hor badaukagula erronka garrantzitsu bat gure gizarteak, gero eta etere jonea direlako erlijio ikuspuntutik ere, hor ere, hainbat eta hainbat erronka ditugu, enpresetan ditugulako askotarikoak, ez bakarrik ateoak, agnostikoak, kristauak edota gutxiago, islamiarrak, evangelistak, eta horiek ere euren erritua dituzte, euren sinismenak, beste adibide bat. Ez? Eta sexu, identitatea, gero orain ikuspuntu genetikotik, algoritmoen erronkak, inteligentzia artifizialak dakartzanak, baditugu, eta guk gurean herri txikia izan da, tematzen bagara bakoitza berea defendatzen, mundu horrek irentziko gaitu. Vale, bueno, bukatzeko, ja bukatzear gaudela, eskatuko dizuet bakoitzari titular bat hitz egin dugun guztia eta gero, laburpen modura zer esango zenukete. Bueno, laburpen gisa esango nuke eta Javierrek ondo azpimarratu du legediak eduki dezakeen garrantzia ere esparru honetan aurrera egiteko, hori zalantza gabekoa da. Nik azpimarra jarriko nuke alde batetik kontzientziazioan. Oso importantea da edozein antolakunde modu dela konturatzea ze garrantzitsua den aniztasuna eta aniztasun plan bat edukitzea norabide hortan jarraitzeko, eta hori bakarrik etorriko da kontzientziaziotik. Konturatzea gizartean daukagun heterogeneotasun horren isla lantaldetara ekartze baldin badugu, hori izango da, batetik beharrezkoa da, justizia kontu badago hor, eta beste aldetik oso oso aberasgarria da. Eta norabide hortan jo behar. Bai, bat nator Iñakirekin, ez? Kontzientziazioa, formakuntza, hezkuntza, dira bia puntu, eta jomuga da pertsona erdigunean jartzea, eta hori horren zerbitzura jartzea beste guztia. Benetan, pertsonak integratzen baldin baditugu lan munduan, lortuko ditugu pertsonak duintasun baldintza batzu badituzte, eta ordainsari duin batzu baldin badituzte, eta lan baldintza duin batzuk esan duan bezala, pertsonak benetan askeak izatea eta gizartean askeak izatea. Inoren menpe baldin badaude laguntza jasotzen bakarrik, menpekoak izaten jarraituko dute eta zaurgarri izaten jarraituko dute. Eta hori da eman behar dan mezua, ez nire ustez, pertsona guztiok hasi duan bezala bukatuko dut, talentuak ditu, batzuk gehiago bestatzuk gutxiago ditu, baina ditugun einean aprobetsa ditzagun, azaleratu ditzagun, berdetu ditzagun adabarrian gauden einean, zuhaitzak eta lorak bezala. Ados, ba, mila esker bioi, zuen ezagutzak eta esperientziak partekatzeagatik, plazer bat izan da, eta hori, denok bakoitzak bere talentuekin, gizarte asko askeago bat egitea lortzen dugun.